Futbol partidotan, ez eskibaloi partidotan, ez ikusten duzuen joaten zarenean, partidotara, normalean, nahiz eta ikastola batekoak izan umeak eta hori dena, normalean erdera da nagusi. Ni guain ez naiz futbolen haitzen, baina lehenu haitzen nintzen eta sumatzen zen pila bat. Arbitro fuera da jogo, jogoz kanpo da, ez? Eta guain partidok ikustera joten garen ere bai, joe, falta bat ikusten zuen ikan bez, amarilla, ez amarilla. Eta raro ekin da ez, txartel hori atetzeko eskatzia. Joder, egin da hitz erraro ez, oitura dugu nizerak egite, edo bai bideokotan, edo bai telebistaz ikusi dugun futbol guzi hori beti erderatzen izan dela. Kau, espaduzu landu, espaduzu jasun joan, eskuntza informal hori zaila da. Eta arduan, duari gabe, indartsuagoa doa, gazte askorentzat, erdera jotzea. Nik uste galare, ETV-en azkargorta euskera zehartzia ere ona dela. Ze gero berak euskera zerraten dituenak eta gero gure artean jartzen gara, ba, ezkargortak bezala ez dakit zer, gizak erraten bat juzu euskeraz, pues bueno, ulertzen da, jokoz kanpo erraten bat duzu, bai, ulertzen da, baina ez dakit. Terminologia bai, ba, bueno, gazteleraz, nik uste, futbola komentatzen nahi gani, ba, fuera jogo, falta, mano, tarjeta, holakuk, no, euskera zei gala, esan eto horako hitzak sartzen jogu nahi gabe, nik uste mundu guzi egiten dula, txartel horia eta, bueno, bai. Tarteka bat bat esan, hori bino gutxi izango dira. Eta saskibaloiarekin lotutako arauek adibidez pausuak egin dituen edo... Oiek bai gazteleraz, pasos, tiro libre, espresioiek bai gazteleraz erraten dire. Jokalarik, jokalarin bost posizioak base eta adibidez base euskeraz joko antolatzailea da, bino ez da esaten. Base, eskolta eta... Arauak, austurak eta... Bueno, orduan hor euskeraz pixkoat haitzen da, adibidez pasos beharren urratxak eta haitzen da, entrenadoretatik eta baino... Entrenadori jasua dakizuzuk hori? Bai, entrenadore batzuk. Bai, kanpun da, bai, hemengo ekiputan ere... Ezkenen entrenadore batek askotan erderaz, gazteleraz hitz egin zabantanak eulertzeko, kanpoko jendia ere basagolako. Fugula bastante erderaz bizi izan dut. Igual realian bizi izan dut bastante euskeraz. Magan baden genduen jende bat, baina nire entrenauriak erderaz inbizaban. Inbizaban ez dakit itxizaban. Euskarak ze presentzia duen, zinez, ez bada entrenatzaile bat edo ezitzaile bat horretaz interesatua indakar ginen duena euskaraz egiteko, ez du, izan dira euskaldun batzu talde horietan baina. Kirola euskaraz egiteko berez, neke da. Ba, pilotan nahi ala ez pixka bat diot, ba, euskara minimo bat erabiltzen da elditeko zer da, edo utzi, edo zuri, edo eta bueno, ez beti, mali ruski. Daien erreferentziak, bueno, telebiztan azaltzen dian nahi dira, ez? Ba, futbolari eta kirolari... gehien txunak, bueno, batez ere futbolaria. Eta, bueno, klaro, hizkuntzaren aldetik beste kontu bada telebista, ez? Aukera gutxi daude, ez? Telebista euskara ikusteko, eta hori beste arazo bat da nire ustez. Nik uste gaur egun mensarautzen gazteen artean da batez ere gaztetxi izango ala hola, gaztetxi ingurua izango ala euskal gune naturalena o hegemonikoena, euskera hizkuntza bakar bezala biziana, ez? Itxasun hasteko ikusten dute, euskarak lortu duela erakarri egitasun bat, gaztetxean eta dantza taldean, bizan dira pertsona batzuk, ebe lortu dutenak hoien ingurunea euskalduntzen, eta azkenean dira mugitzen diren gazteak eta beraz erakarri egituzte, eta ez dakit, musika eskolan inguru hori eta dantzataldia bebai kokatuko nituzke euskera asko arnazgune bezala. Txipi bat hasten denean gure dantzataldean dena da euskaraz. Nik ez da izan bat urtekin ez nintzen dantzataldean, baina ikastola neuan. Eta genden jente pila bat, oza, ume pila bat, gazte pila bat. Eta igual basan bebai beste jente batekin harremantzeko gune bat edo, beste adin bateko jentia, ba, igual kalian esen duan atopo hitzen. Euskera esan leku bat, ez dakit posi joaten nintzen leku bat, ustote herri izan behi jente asko jarraitzen zebala gune hori, eta ez bakarrik guraso euskaldunak
genkanak. Beste inguru bateko jente bateko bai, eta bai, ez dakit, aixialdi bat, euskera sana, eta bueno, azken finean bai, bai, hemengo kultur transmisio batekin, edo hemengo dantzak ikasten, edo... Osa, nik uste dut nik nire herriara ikitzen dudan, osa, nire Euskal Herriara ikitzeko egiten dudan aportazioa da, euskal folklorea zabaltzea, eta nire nortasunaren parte da. Osa, euskara bezala, hizkuntza hitz egitea bezala, eta euskara zabaltzea bezala, eta... Ba, bueno, kultura mantentzeko modu bat, edo apurret horren alde egiteko. Hainbat modu daude, bakoitzak, ba, bestak eta aukeratzen ditu batzuk, edo batzuk idatzi egiten dute, beste batzuk ez dakitzen egiten dute, ba, gure bidea dantza da. Zezanik ez bertsolaritza. Bertsolaritza da, akaso, adibide gorena, ez, edo garbilena. Ia beste herrialde guztitan ahozko tradizioa desagertzen denean, hemen nola eguneratu deun eta gaur egun ere ba, arte disiplina diferentiekin kombinatuz nola eguneratuan eta ze indar daukan gaur egun bertsolaritzak, ez? Bertsoskolak balio erantzi haundi bat dauko eta da ezin dala bertsotanen euskaraz ez bada. Horrek emuten daudela txorrada bat, baina aizialdiko bertsoskola da momentuetan aizialdiko eskaintza bakarra euskara erabiltzera derrigortzen zaitxuena. Ez derrigortu irakasliek esaten dauelako egin bidala, baizik eta zure lantresna hizkuntza bat dalako. Eta ez dauelako modurik beste inola itxeko. Eta gu iristen gira euskara emaitera ba, beste modu batean, ez? Erakustera euskaraz badirela gauzak, divertigarriak, guaiak edo kulak, ongi pasatzeko eginak, eta beste irudi bat ematen diegu aurrorieri, nik ez dut dudarik hortan, euskararen beste irudi bat ematen diegula, eh? Ez dela ja, nola erran, ikastolan baizik, edo eskola ere muan baizik gelditzen ez den zerbait, ez? Gugera erakusten diegu pixka bat, uste dut, ateka, eskolako ateka ideki eta kanpora ere euskarak baduela bere mundua, eta pixka bat hori transmititzen saiatzen giraz. Gu adibidez hasi ginelari ginen hiru eta gero lau, eta zuen generazioan gindira iniz behi eta hola, behitxoak lortu dela erakarra egitasun hori, gaur egun, dira iniz behitxo eskola ikastoletan eta jipia initzek nahi dute sartu. Bai, bai. Nik baitut lagunak, justuki lizeoan hasi direnak. Nehiz ez dute ukan bertsoarekin loturarik, edo bertso saio batera joan edo hola. Eta bai, nire lagun batzuk sartu dira bertso eskolan, lizeoan, eta ari dira ikasten. Bertso eskolan helburu ez da hizkuntza normalizazioa, ez da helburu printzipala. Helburua beste dauzen bertso eskolana da. Saletzie, bertzotan etxie, kantetie, ondo pasetie, baina testu inguruek asko baldintzatzen dago. Ume askontzako aizialdiko ekintza bakarra da euskaraz, ez? Gainia hizkuntzakiko bizipen positiboa da. Zaskin ez du astu bier, Arabako kuadria, zela kuadriak euskarak ez dagoela babe presentziarik. Añana, Mendialdean eta umiek daukien kontaktu bakarra euskera bertso eskola dela. Nik uste dut bereziki hizkuntza eta bertsularitzaren transmisioa bermatu nahi badugu aurretara hel dadin gozamena, plazerra eta gustoa transmititu behar zaiela.